bueno, ez dakit, uste dugu alderdi politikoen interes eta epe motzeko taktiken gainetik ari garela Euskal Herriaren kasu honetan hiru lurraldeen, baina nazio ikuspegitik potentzia eta sakontasun handia daukan eztabaida politiko bat abordatzen. Herri honek jauzi bat behar du, jauziak behar ditu, eta hezkuntzan jauzi bat behar du. Ez da aukera bat gauden lekuan gelditzea. Askotan esan dugu, arrisku handiak eta faktori importantea daudenak, daudela momentu honetan hezkuntza sistema kolapsora eraman dezaketenak. Aldaketa handiak, daude, beraz, ez da aukera bat gauden lekuan gelditzea. Eta beraz, hitz egiten ari gara, eztabaida estrategiko batez, belaunaldiak baldintzatuko dituen eztabaida batez. Mm-hmm. Beraz, zentzu hortan, inolaz ere ez gabiltzagu begira, datozen hilabetetan, eta hauteskundea tarteko, egin ditzakegu posizionamentu ezberdinekin, non kokatu daitezken batzuk, eta beste, guztu dugu, bestelako begira bat, eta bestelako patxada eta arnaz bat behar duela eztabaida honek.